ulertu behar duena ere. Eta hasieran bezala, Bulgariako taldea ikusiko dugu berriro, oraingo honetan beste era bateko ariketa batekin. Oraingoan tresnarik gabe, lehen esan dugun bezala, gimnasta txikienek horrelakoak egiten dituzte hasieran, eskulibreak deitzen ditugunak, eta ja gorputz teknika landuta dagoenean, tresnekin hasten dira. Polita ere, Bulgariarrek ezkaini duguten gala hau, ikusten da, landu behar dituztela multxo edo taldekatze desberdinak, ez da, lau eta bat, bibikote eta banaka, zenbat